Hemen daukagu Euskararen enbaxadorea nazioartean, bueltaka dabilena Ander Elordi, Gabon? Gabon, Xabi, egun handi, egun polite gaur, gogotxu esnatu naz, eta gogotxu nago azkenan iritsi dalako korrikare, Euskal Herrira eta diasporara ere. Munduan, diaspora, munduan Euskalduna gaur, 8. probintzian. Eta hori da atal honetan ikusiko duguna munduko korrikak ekariko duguz zuek be ikus ditzazuen. Hala ere, nor falta zaigu hemen? Hemen falta da Maialen Arzailuz, eta uste dut, orain ekarri behar diguzun bideo batek edo badaukala lotura berarekin, ezta? Bai, Maialen ez dagoelako hemen, San Francisco arte joan zaigulako, orain dela 3 urtetik bertako Euskal Etxeak bertso saioa antolatzen duelako. Eta Maialen bertan izan da besten. Bai, ederki dagoan. Bertso da entzun nahi? Bai, noski, bai. Bueno, ikus dezagun ze gai eman dioten. Korrikaren antolatzaileak zarete. Korrika euskararen alde urte birik behin egiten den lasterketa berezia da. Jendea korrika egiteko gero eta alferragoa dela ikusita, eskatu dizuete euskararen aldeko beste ekimen bat asmatzeko. Jende gehiago erakarriko duena. Bueno, gaia, hori dio gaiak, ez da, korrika egiteko jendea alpertuta dagoela, ez da? Korrika ekimen politia dela, baino batzuk lo hartzen dutela. Gai bihurria, aipatu behar da, gai jartzailea Mikaela Goikoetxea dela, orain dela 3 urte etorri zen Euskara ikastera eta urte terbian C1 maila lortu zuen. Bere aita bertsolaria da, famatua, estatu batuetan, Martin Goikoetxea, eta, bueno, Maialenek ja denpora izango zuen bertsoa prestatzeko. Bai, honezkero pentsatuko zuen, bai. Ba, ikus dezagun bertsoa. Jendeak oinak ditu, zementuz beteta, ibiltzen hasieta, galtzen du oreka, korrika egiteko, alferra da eta antolatu dezagun, Tesla lasterketa, antolatu dezagun, Tesla lasterketa. Ni pentsatzen nuen bizikleta amaituko zuela, baina, bueno, Tesla lasterketa, beti bezain sorgin. Tesla lasterketa egiteko, Tesla behar da. Bai, ez da? Nik esteko, beraz? Ez daukazu, ez da? Hemen inguruan ere ez dituzte inor daukanik, beraz, urrengo bertsoa ea zer erantzuten dion. Nerea Ibartzabalek zer erantzun dion, ikus dezagun. Ba hori antolatzen badaukagu lana, noski emango luke Kriston zer esana. San Francisco ikusi baititut jabana, txofer gabeko kotxen autokarabana, txofer gabeko kotxen autokarabana. Txoratzen ari zaigu, Teslak lasterketan, txoferri gabeko autoak, bueno, hortxe, biztan da horrelazioa limazen ondo bukatuko zutela saioa. Hori San Franciscoan izan da, ez da? Hori da. Eta orain, eramango baituzu, Parisera. Parisera, ez dakitzuk nahiago Tesla edo korrikan, baina bai, guk korrikan joan gara Parisera bertako Euskal Etxera. Martxoaren 3an antolatu zuten, lekukoa, petoa eta furgoneta ere bertan zen. Furgoneta ere bai? Ikusi nahi? Bai. Ba, Lorea Ibañezek bidalitako bideoak aurrera. Kaixo, bonjour. Lore Ibañez naiz, Pariseko korrikaren antolatzailetariko bat. Gure Pariseko korrika martxoaren 2an izan zen, Montmartretik Pariseko Euskal Etxera izan zen ibilbidea. Oso egun euritsua izan genuen, hala ere, 70 korrikalari izan genituen, euskararen alde eta azterketak euskeraz eta euskara hizkuntza ofiziala aldarrikatzen Parisen, eta oso pozik gaude, bintzat euskararen alde Parisen euritzen korrika egin izanagatik. Haupa korrika eta haupa Pariseko euskaldunak eta munduko euskaldunak. Ze politia, olioipurdia jartzen duten irudiak, ez da? Eta poza ematen du ikustea munduan horrelako jendea ere badagoela. Dira, haupa munduko euskaldunak, hori garrantzitsue da, askotan eskarelako konturatzen ere, zenbat euskaldun dagoen munduan, zenbat euskal etxe, zenbat euskal erakunde, euskararen alde, korrika eta euskararen alde egunero egiten, eta hori da, Parisen erakutsi digutena. Hala ere, Parisen soilik ez, martxoaren 9an ere Bruselasen ibili ziren bertako euskal etxekoak, korrika 50 lagun baino gehiago bildu ziren. Epa, ona, 50 lagun.
Bai, guazen. Ba, aurrera. Euskarra nere! Euskarraren alde!